altzako baserriak. Baserriak ez dira soilik bizitokiak, berez landa inguruko lan unitate osoak dira, eta lurrak, abereak eta etxebizitza bateratzen dituzte. Euskal Herriko eremu geografiko askotan finkatuak zeuden, eta altzan ere 600 urtez baserri ugari egon dira. Eraikina harriz eta egurrez egina zegoen gehienetan, eta nekazaritza lurrak eraikinaren inguruan zeudenez, jendeari isolamendu sensazioa ematen zion, baserri batetik bestera joateko nahikotxo ibili behar izaten zelako. Hori kontatu digute hainbat altzatarrek. Baserriaren eraikinak bi solairu izaten zituen. Behean sukaldea eta ikuilua zeuden, eta goian berriz logelak eta biltegia. Sukaldea zen lekurik garrantzitsuena, bertan elkartzen baitziren etxebizitzako guztiak familia bizitza egiteko. Baserrietan normalean familiakide asko bizi ziren, 13 edo 14 pertsona, gutxi gorabehera. Bikote baten seme-alabak ezkondu eta baserrian bertan bizitzen geratzen ziren, familia osoak etxea konpartituz. Horregatik askotan jendeak baserriaren izena zeraman abizen modura, naiz eta beste familia batetik etorri. Altzatar batzuek azaldu digute baserriak zirela ekonomiaren oinarri eta herritarren bizileku. Baserritarren lan nagusia baratza, lantzea eta abereak zaintzea zen. Eta baratzetatik ateratakoa eta horrekin batera esnea, gazta, azoketan saltzen zuten. Baserri batzuetan, senideaz gain, morroiak eta neskameak zeuden ohea eta janariaren truke lan egiten zutenak. Eta zenbaitetan, apupiloak ere bai, hau da, diruaren truke gela bat erabiltzen zutenak. 20. mendearen erdialdetik aurrera, altzako baserri asko desagertzen hasi ziren. Batzuek lurrak saltzea erabaki zuten eta beste lanbide batzuetara pasa ziren. Beste batzuek pentsatu zuten etxebizitzak eraikiz dirua aterako zutela, etxebizitzak edo gelak alokatuz. Horrela, altzaren itxura aldatzen hasi zen. Hala ere, oraindik badaude baserri batzuk zutik dirautenak. Horietako batzuk kanpoko itxura mantendu dute, baino erabilera guztiz aldatu dute, adibidez, Casares baserria, gaur egun altzako kulturetxea eta liburutegia dana. Egon altzira inoiz altzako baserriren batean? Zer da gehien gustatzen zaizuna baserriko bizimoduaz? Eta gutxien gustatzen zaizuna?